Kaixo, kontsumo prezioa erreparatuta abiarazten dugu gaur aste ekonomia. Izan ere, apirilean Euskadiko KPIak 3,10 egi zuen gora, eta ehuneko 3,5ean kokatu zen, batez ere elikagaiak eta gasa garestitzaren ondorioz. Hala ere, KPIak 4tik bera jarraitzen du, eta hori ez da gutxi duela 2 urte eskaseko punten ondoren. Aire trafikoaren erregistronei buruz hitz egitea, iaz da albiste, joan hilabetean ere jarraitu zuen bolada dela eta. Izan ere, gogoan dugun apirilik onena izan da grafikoan ikusten dugunez. Hala, Euskal Aireportuek oparoaldia bizi dute. Urteko lehen laurilekoan, 9.000 turismo baino gehiago saldu ziren Euskadin. Horrela, berretzi eginda joera positiboa. Pandemia hasi zenetik lehen laurilekoan izandako erregistrorik altuena markatuta. Hurrengora arte.